Bai, posik, kostau zaigu, batez ere bigarren zatian ez gara ondo egon, baloi asko galdu ditugu eta kostatu zaigu, ez? Partidua bita utzekoak bukatu ziteken, baina egia da kostatu zaigula, ez? Beste egun batzutan baino gehiago, batez ere bigarren zatian, ez? Eta, bueno, posik maitzarekin, egia da taldeak kriston lana egin duela, eta hemen partidu errezik ez dagoela, baina, bueno, hobetu beharra dago, ez? Gaur usteot bigarren zatian ez garela ondo egon, ez? Esan bezala, ez dago etxai errazi, baina behite jartzen den ostean, ez duzu hemen porrot ezagutzen, Ez oso sendo gaude, gol gutxi jasotzen ditu, taldeak kriston lana egiten du, eta, bueno, gaurkoan ere arerio oso behartuta zetorren, eta partidu ona egin du, eta arazoetan jarri digu momentu askotan, eta, bueno, posik partidu aurrera atera dugulako, ez? Bueno, daramagu urte eta erdi, eta urte eta erdi horretan partidu asko irabazi dugu hemen, gure zaletuen aurrean, eta beraien laguntzarekin, eta, bueno, hemen partidu guztiak dira zailak, eta esaten dizudan bezala, ez? Gaur lehenengo zatian bat eta gutza aurretik jarrita, gero egia da bigarren zatian ez garela hain ondo egon, eta gehiago kostatu zaigu, eta bukaera arte egon gara lana egiten, bat eta utz hori mantentzeko, ez?